Egunon eta ongi etorri Euskaraldiak antolatu duen solasaldi berezi honetarat gaurkoan hiru gonbidatu ditugu gurekin. Ainize Madariaga, Josu Martinez eta etxetik gurekin izanen dena Juan Carlos Etxegoien Xamar, hala, zure izen goitia. Egunon hiruer, Ainize zu berriako kazetaria zira eta argitaratu zinuen liburu bat deitzen dena, hor begiratu behar dut, izen buru biziki luzea delako eta besenaz trompatuko niz, komunitatea atzbaiturik iztunaren trauma, diagnosia eta paliatiboak. Duridu ordenantza bat, pixka bat. Horienak esik pixka bat. Josu Martinez, zuk zuzendu dituzu hainbat film, horien artean anti-filma, nun kondatzen duzun nola Ipar Euskal Herriko herri batean Euskara desagertu zen 20. mende hastapean edo nola abiatu zen kanpaina Euskara desagertzeko. Frantses estaturen partetik, eta Xamar, espero entzuten gituzula etxetik, zuk besteak beste irakaslea zira eta idazlea, besteak beste idatzi duzu liburu bat deitzen dena etxera bidean, eta hor kontatzen duzu zer gertatu zen frankismoan ezia izan zen belaunaldi oso batendako Euskararekin. Nola hartu ziren bapatean zela hizkuntza hori eta haiek ere Euskaldunak zirela. Xamar, zurekin hasiko gira, erten da normalki ez direla galdera, ez dira galdera minkotxak, baina oberenak egin behar hastapen ez dakit galdera oberena den, baina jadanik zuk bat duzu, esaldi famatu bat. Erraiten duzu Euskara salbatua dela. Ez zira pixka bat provokatzaile hori erraiten duzularik edo esplikatzen aldi guzu zer erran nahi duzun horrekin? Bai, nik uste dela pairatzen dugun diskursoaren ondoriotariko bat, ez? Sistemak eramaten gaitu pentsatzera mintzoa bakarrik gauza instrumental bat dela, bertzerik ez dela, eta beraz hortik heldu da hirugarren gauza bat baliz bezala, gugandik balego bezala, ez? Hizkuntza. Orduan, bakizu, balearen alde gaude, amazoniaren alde, palestinarren alde eta euskararen alde. Ez dut uste maila bereko gauzak direnik ere, ze euskara salbatuta dago gramatika eta hiztegi batekin. Hori aspaldidanik gordeta dago eta hemendik 1000 urtetara planeta gaizo honek irauten badu, nornaik aztertu ahalko du. Kontua da hemen erraten dugun bezala euskara jendea. Alegia, euskaraz bizi nahi duen jendea. Komunitate kontu bada. Salbatu beharra duguna gure herria da, komunitatea da. Ez euskara salbatuta dago. Euskal hiztunak salbatu behar dira beraz. Hori da, erraiten duzuna, zuk gehiago euskal hiztunen kolektiboa, ez dakit nola egin behar den, aztertu duzunez, nola definitu daiteke euskal hiztunen kolektiboa edo euskaldunen kolektiboa, ez dakit nola egin behar den? Nik uste sinpleki auzokoek arrasongi asmatu dute, deitzen diote nazioa. Gure nazioa da? Gure nazioa hori da. Ainize? Ador zira hor ebiaz jena izan denarekin? Bai, arrunt bat egiten dute Xamarrek dioenarekin. Beste manera bat izaiten alda, nahi balin badugu hizkuntzaz bakarrik edo zehaztu pixka bat gehiago, izaiten alda euskal komunitatea. Hor nahi balin badugu bakarrik euskarari edo hizkuntzei buruz mintzo garelarik, ora mintzo gira, komunitatez mintzo gira, beraz euskararen kasuan hori izan daiteke beste bat, baina nazioare edo herriare nik arrunt ongi ikusten ditut ere bai. Emaiten duzu zure liburua, ez da nahiago duzu eskutan duzulaik Espaina izutaz fido bat. Lasaiago sentitzen omen zira liburuarekin. Erraik guzu, hor liburu hortan kontatzen duzu nola gizon batek sufritu zuen, berriki gainera, ezin baitzuen euskaraz hitz egin, ala nola eskolan adibidez. Eta ondorioak izan dituela berak
berantago, zen nolako ondorioak izan ditu gizon horrek? Bai, beraz, ondorioak xantza ukan dut topo egitea pertsona unekin, jakilea eman diot izena, bere anonimotasuna gordetzea erren ez. Eta berak eman dit, pixka bat, ekarri dit plato bat, pixka bat, dena analizatua eta jateko prest. Egin baitzuen berak 6 urteko psikoterapia luze bat, eta horri esker analizatu ahal izan du bere zailtasun guziak, ohiko eguneko bere zailtasun guziak zerk eragin zizkion. Eta ordean zailtasun horietan jintzaizkio, beraz zailtasuna trauma handi batetik jintzaio, 5 urtetan hizkuntza debekatzeak eskolan, etxeko hizkuntza debekatzea eskolan, eta etxeko hizkuntza etxean berean debekatzeak, ez? Eta oran berak hori orok bezala gurasoengandik heldu barin bada hori egin beharreko zerbait bezala normaltasunez bizi izan zuen, inondik ere lotura egin gabe horrek zailtasunak ekarriko zizkion gero handitan, ez? Eta beraz, 2 urteko mututasuna ekarri zion horrek, bere momentuan, 5 urtetan. Mututasuna? Bai, mututasuna 2 urtez. Pentsa zazu ze izan daiteken, ez? Adin hortan eta bere burua eraikitzen, eraikuntza betean eta sentimentu guzi horik ezin eta atera. Zer egin zuen mututasuna bazuelari? Bai, debekatu zioten 5 urtetan, beraz 2 urtez. 5 7 urtetara, bai. Eta gero, ez baitzekien frantsesik eta euskaraz egiten bazuen erasiatzen baizuten, ez? Eta gero, helduaroan beste zailtasunak ere eman dute psikoterapia egiterat. Eta 6 urte behar izan ditu, ohartzeko horrek, trauma horrek eragin dizkiola zailtasun horiek. Eta horietan sartzen duk animaleko ahalkea, taldean lan egiteko ahalkea, blokaz, animaliko blokaz, kolera, lotxa, beldurra, zentzu hortan, autoestima baina arrunt amildua, gorroto azkenan ere, bere buruaren garako gorrotoa nola maitatzen alduzun zure burua ez, olako egoeretan eta gero bestaldetik ere ondorio psikosomatikoak. Eta beraz hortan, hortatik heldu da izenburua ez, hatz baiketa edo, hori apnea duzu, beraz arnasketa guztian blokaz horiek eta dislexia ez den, baina dislexiaren ere sintoma berak dituen olako blokaztaz mintzatzeko zailtasunak ekarri dizkio, eta azkenik bukatzeko ezin zuela terapia hasi zuelarik, berantegi hasi zuen bere amigdalak salbatzeko. Hori terapeutak, lekukotasuna ere hemen baita bildua, hori errana, hasi izan baritz hilabete batzuk lehenago, salbatuak izanen zituela amigdalak terapia korapiloa askatzearekin batera. Josu, horrentzun duzu hainizek erran duena, egiazko kasu konkretu bat, gizon batek, pertsona batek ondorioak ukan ditu bere bizian ez baitzen euskaraz mintzatzen ala. Zure filman, antifilman ikusten dugu nola aurrei debekatzen dieten euskaraz mintzatzea. Pentsatu duzu, ondorioak ez ditugu bortxaz ikusten edo zuzenezko ondorioak bizitzen dutelarik debeku hori, baina zuk pentsatu dituzu, behar da pertsonaia horiek ukanen dituzten ondorioak berantago edo? Nik uste hainizek aipatzen duena ez dela kasu isolatu bat, ez bada, seguraski behar bada gero eta gutiago, baina esango nuke hamarkadetan, behar bada mendeetan, belaunaldi ezberdinei ezarri zaien, berak erranduen bezala, azkenean autogorrotorako eta automespretxurako tresna bat, eta beste zerbait izan nahi izate horrek, bakoitzak kudeatzen du alduen bezala, baina ekartzen alditu gauza ezberdinak, ez? Nik nire personaia horiek, fikziozko personaia dira, nahiz eta dokumentatutako kasuetan oinarrituak izan, kasu askotan, ez? Eta, horiei jarraipen bat ere eman diet, gero ondotik egin dutan beste, orain egiten ari naizen beste filma batetan, baina nik uste hor
nolabait erraiteko, bidea hundi egoten aldirela. Bat da autogorroto horrekin, nolabait, azkenean zure egitea, ez, eta egiazki bizikusirako hori abandonatu nahi izatea. Eta gainera, euskaraztari direnekin oraindik eta oldarkorragoa izatea, ez? Eta hori asko ikusi dugu, eta ikusten dugu oraindik ere, herrietan, eta edo zein tokitan, ez? Eta bestea da, nolabait, memento batetan ohartzea hortaz, eta beraz, hartzea, nolabait, desikasitako hori berriz ikastearen zera hori, ez? Eta uste dut, adibidez, Xamarren liburuan oso modu ederrean kondatzen direla bi prozesu horiek, belaunaldien arteko talka ere izaten aldirela memento batean, ez? Ahantzi zuten zaharren eta nolait zerotik edo abiatzen diren horien biloen artean. Xamarren ganat iztruzeko berriz gainera, zuk zuk erabili duzu hitz bat, trauma gizon horrentzat. Xamar, trauma hitza ere erabil daiteke belaunaldi oso batendako euskarari dagokionez? Bai, dudik eta gabe. Eta funtsean ikuste Euskal Herrian denok dugula trauma neurri batean ala bertzean. Kultura bat ez da desagertzen ondorioak utzi gabe. Ondorio psikiatrikoak, kaso haunitzetan, Ainizek frogatu duen bezala. Baina hori da, gure aitatxi amatxien belaunaldiak trauma zuen euskaraz jakiteagatik, eta ilobek guk trauma genuen ez jakiteagatik. Eta hor izugarrizko salsa sortzen da. Tartean dago gurasoen belaunaldia eta horiek trauma zuten hasieran nahi zutelako zekiten gutia atzentzea, eta gero ikusitakoan hurrengo belaunaldiak egiten zuen lana, trauma zuten zerbait falta zutelakos. Orduan funtsean barkatu traumatiko total da prozesua denendako, neurri batean ala bertzean. Zuk kondatzen duzu, etxera bidean liburua aurkeztu zinuelarik, Pamiera argitaletxearekin, hor entzun dut bideoa. Eta kondatzen duzu, behar da trompatzen iz, baina induritzen zait, norbaitek errantzizula zuri, zure amatxik euskara bazakela, zure amatxi euskalduna zela, eta zuk astapean ez zinuen sinetxiz. Ne amatxi euskalduna da, ne amatxik euskara badaki, ez da egia. Hori gertatu zen edo gordetzen zuten hainbesteraino? Nahiago nuen liburua izan balitz eleberri bat guziz asmatua, baina tamalez ez dut halako iduripenik eta dena gertatua da. Herrian hasi ginelarik kezkatzen eta zer gertatu da hemen, egunero zen kasik berri bat. Izu, Menialdeko Franziskok badakiela euskaraz, ez erran. Olakotan ibiltzen ginela euskaldun batzu nagusiak hasi zirelak berriz euskaraz elekatzen, balako batean batek erran zidan, baina zer izira, zure amatxik ere badaki euskaraz. Amatxik, gure amatxik, bizi zen azken amatxik, eta ez daki. Eta hortik abia puntua da. Ni hasi nintzelarik askatzen pixka bat hizkuntzan da herriko euskaran, halako batean supituki saiatu nintzen amatxiri euskaraz egiten, ez? Eta emaztekiarek pasatu zuen sufritu momentu honetan ikaragarria da. Eta nik berarekin, ze funtsean ulertu zidan, baina galdera zen, baina zehari zira hola mintzatzen, hori erdaraz erran zidan, ez? Jendeak entzuten balin badu, erraiten duguna, pentsatuko du aski goibel girera, baina preseski hor gira ere erraiteko altsatzen ari girera, kolektiboak ere neurriak hartu ditu euskara berriz plaza erdian ezartzeko eta gure kasu konkretuarekin segitzeko. Uste dut, gizon horrek beraz gainditu duela, Ainizek gainditu ditu bere arazoak.
Bai, gainditzeko bidean da, eta hortakotz izenburuare berriz heldu niz, izenburu labur eta simple eta oroitzeko errez hortarat. Ordenantzarat. Ordenantzarat, hain ere, paliatiboak. Ara, ez dut goibeltasunean eta segitu nahi, baina ez da ere Walt Disney filma batera salto egin nahi. Erran nahi dudana da, psikoterapiak egin diona da paliatiboak edo aringarriak eman, momentukoa hobeki euskal hiztun gisa hobeki bizitzeko eta albezain plazer handiarekin eta sorkuntza dela medio, horri garrantzia ikaragarria ematen gakoa hortan baita. Baina lehenik egin behar dena da hortarako eta Samarrekin lotura eginez, euskara gara azkenan, ez da euskara kanpoko zerbait da gara, eta berak hori ulertu du, barneratu du, terapeutak ere zerbait organikoa eta existentziala bezala definitzen du hizkuntza, eta horregatik amputazioa ere aipatzen du hizkuntza nola debekatzen den eta antifilman gertatzen den amputazio bat da gertatzen gizakiaren baitan. Hala, ikusten ez dena eta eresarik ikusten ez duena, hola begibistan, baina barnegan gertatzen dena ikaragarriko desmasia da. Eta zer egin behar da, kolektiboa, hiztuna hola traumatizatua eta azkenean patologia bilakatzen delarik, eta hizkuntza aldi berean zerbait individuala eta zerbait kolektiboa den einean, patologia sozialaz mintza gaitezke hizkuntza bat minorizatua delarik, ez? Eta orduan lehen gauza zer egiten dugu sendatzeko, zer egin behar da lehen gauza, azkenean zer da, kontzientzia hartzea hiri garela eta izendatzea. Hortatik haste hori egiten ez den bitartean, eri den norbaitek ezingo du bere burua sendatu. Orduan, bide hortaik eta kulpabilitate ikaragarriko zama kendu zuen bere gainetik jakileak, liburuko jakileak, izan zen izendatu zularik ze pasatu zitzaion, zentzua eman ziolarik ze pasatu zitzaion trauma horrekin, ez. Eta orduan hitza atera zuen berak eta terapeutak ere bai berez eta kolonizazioa aipatu zuten bai batak eta bai bertzeak berez eta momentu diferenteetan. Eta orduan hor berak ulertu zuen mekanismo handi baten biktima zela eta horren baitan sartzen zela berari gertaturikoa eta azkenean zerbait kolektiboa badela. Eta eman dezagun ahalkea gertatzen den guztietan arazoa kolektiboa da. Zendako lodia balin banaiz ahalketzen niz, hori da, besteen begiradak eragiten didan sentimendu bada, beraz, ez da ni bakarrik, eta horren dena lotua da, eta horrek eragiten duen autogorrotoa, kolera, beldurra, eta hori guztia. Eta tristezia erraten du, tristeziara iristen garelarik, hori gauza marka ona dela sendabidera joiteko, gero aintzindatzeko. Eta berak lortu du 6 urteko terapia horren bidez, izendatzea, diagnostikatzea, izendatzea, eta ohartu da Euskara berak behar zuela. Beharra zuela. Ez zuen ahantzi? Ez zuen arrasantzia, hor zuen, eta behar hortaik berriz ere hurbildu da Euskararat, edo Euskara berriz ere Euskarari utzi du existitzen, eta elikatzen hasi da berriz ere bere burua. Bai. Eta berrera ikitzen, eta orduan gurasoekin berreskuratu du, bere seme alabekin Euskaraz ari da hoiko egunean, eta sorkuntza harat ari da, horrekin ari da, beraz, gainditzen ari da. Bai. Eta pentsatzen dut, ere garaian 5 urte ziturarik ere bere burrasoentzat zaila izan behar zela egoera? Bai, baina hor, segur, baina, ezin jakin nien naiz hor beren buruaren baitan ezartzen alez, beren lekuan. Baina, helduz delarik instituzioa, poderetsua den instituzioa etxeraino heldu delarik, obeditzen zaio. Poderea, estatu bat eta estatua ez izaitearen diferentziaz. Eta horran hor, instituzioa heldu zaio, instituzioari amen. Beraz, eginen dugu, oberena dena. Hortakoz, nik antifilman hori preziatu nuen, ez da bateri ikuspegi manikeista hola denak suri beltz, sintxo eta gaiztoak ez. Hor ikusten da, erakaslea egiten ari dena bere ustez pedagogia egiten ari da. Gainera, erakasle hori, gauza bere egin dioten buruari momentu batean, aski gisakoa da ere.
punitzen duen aur batek erraiten, punitzen du aur bat eta aur horrek erten dio, ez menik ama burrasoak lagundu berri ditut etxean eta ulertzen du eta punitzen du berantago. Ez da dena suri ala beltz zure filman ere, baina aldi berean zuk erakusten duzu ere nola estatua sartzen den etxe batean adibidez apairu denboran ama batek erten du ez frantsesez hitz egin behar da eta alta haiek euskaraz mintzo ziren. Nahi zinuen, zuk ere mutxa erakutsi nola estatua sartzen zen familietan? Bai, nik uste dut gakoa dela ote diren lehen mailako eta bigarren mailako hizkuntzak, ez? Eta... Hori uste zuten garaian behar ba? Bai, nik uste dut oraindik ere asko uste dela, baina ez bakarrik euskara eta espainola eta frantsesaren artean, baizik eta esango dizute ingelesa ikastea importanteagoa dela, eta Nafarroa garaian euskara ikastea baino, zenbat jendeekin mintzatzen alzara ingelesez, eta zenbat, nahi dut, eta kasu hortan, bazen uste bat, jende hainitzek, eta oraindik ere jende hainitzek uste duena, frantsesa ikastea kultura gehiago ukaiteko eta analfabetismotik eta nolabait bizitzan norbait izateko behar den zerbait dela, ez? Edo euskaraldiarekin lotua da ere plazara zoazenean inkaz frantsesez egin behar duzula edo txan nahi dut gorri batean ikusten dira gauza horiek, jende askok baduela nolabait kulturarekin, gauza, ez etxekoekin, ez zikinekin, baizik eta garbiekin eta errespetuzkoekin, badela hizkuntza bat, beste bat baino gehiago dena, ez? Badira hizkuntza garbiak eta hizkuntza zikinak, badira hizkuntza kultuak eta hizkuntza inkultuak, badira hizkuntza zailak eta hizkuntza erresak, badira hizkuntza, ez dakit, problematikoak eta elkar entenditzeko hizkuntzak. Eta hori guztia gezur handi bat da, ez? Baina ideologia hori oso sartuta egon da eta hori dago oinarrian, ez? Naiz eta euskara asko maitatu Unamunok esaten zuen bezala, ez? Euskara gure hizkuntza da, baina nahi baldin badugu herri kulto bat izan, herri aske bat izan, progresoa izango duen, eta ez fanatismoarekin eta lortutako zer bat izan, esaten zuen Unamunok enterratu dezagun euskara ohore guziekin eta gramatika eta hori guzia gelditu dadila jakintsuentzat, ez? Eta hor, badago fede honeko zerbait, ez? Nahi dut, herriarentzat nahi da aurrera bide bat, baina ez da ulertzen hori, azkenean, Ainizek esan duen bezala, horrek ekartzen duela, norbere burua ukatzea eta horrek ekartzen dituela ondorio batzuk. Eta gero, zientifikoki, hizkuntza bat beste bat baino gehiago dela, zozokeria handia dela. Prezeski hor hasi zira, egiten ere Baigorriko plazan, batzutan, bai, uste dela frantsesez egin behar dela. Hor aipatzen dugu Euskaldunek... Batzuentzat, Batzuentzat, bai. Hor aipatzen dugu nola Euskaldunek ere sufritu duten Euskara jakiteagatik, baina alderantziz ikusten badugu zu Bilbotarra zira sortzez, eta gaur Basen Nafarroan bizi zira Baigorrin, zuk sufritu duzu, Euskara jakiteagatik edo frantsesa ez jakiteagatik hastapenean hizkuntzarekin izan da, sufrimendu tipi bat edo... Nirekin sofritu dute besteek, zenta nik euskaraz bakarrik egiten dut. Hala, mezu positiboa. Ez, baina euskaraldiarekin eta batzutan esaten nien bestei, nik badutala ez dakurua, nik moldatzen naiz gaizki, baina moldatzen naiz frantsesez egiten alduke, baina ez dute egiten. Eta egite Bilbokoa naizela, orduan, nolabait obligatzen ditut nahi alduten neurrian euskaraz egitera. Baina hori da, buru gogorra nahizelako. Hori da euskaraldian egin behar duguna eta euskaralditik kanpo ere egin behar genukeena. Gehienetan behar ba. Xamar, entzun duzu erran duguna? Barkatu, finitzeko horrekin atxe baiten dut, niretako asko zerrexago dela, eta beste jende batzuekin frantsesez mintzatzen diren asko, nirekin euskaraz mintzatzen direla. Eta zentzu hortan,
bada xantza bat, ez? Para da. Bai. Xamar, justu, hainizek ostion aipatu du hitz bat, zelarik algea, horrek eran nahi zuela, kolektibo mailan bazera arazo bat, eta eran duzu patologia soziala bizi zuela, behar bada, bizi izan zuela edo bizitzen duela oraindik kolektiboak. Zua dostira izendatze horrekin patologia soziala bizitzen dugula? Bai, ados guziz. Alor desberdinetan eta aipatu duzun bidetik ere Josuri egin diozun galdean, nik neronek bai pairatu nuela alkea euskaraz ez jakiteagatik. Halaka batean kontzientzia hartu genuelarik, falta zitzaigula hori, zen zerretatu da hemen nola ez giren lehenago hartu, eta ahalkea, arront sakona ez jakiteagatik, ez? Eta horrek ere erakusten du patologia sozial bat dagoela hor, ez, etengabe. Eta gure Ibarrean adibidez, jende gehiago ausartu zen eta saiatu zen euskara ikasten, eta ibilbidea bururatzea lortu ez dutenek ere pairatzen dute ahalke hori gaur egun oraindik ere. Bederen ongi egin dutena izan da, segurtatzea hurrengo belaunaldia haien seme alabak euskaraz euskaldunak izatea eta euskaraz eziak izatea eskolan. Horrean duzu, zuk ahalkea sentitu zinuela euskaraz jakiteagatik, ezken ertan hautzut. Nik ere batzutan hori sentitu nuen, berantago zuk bezala nik ere berreskuratu baitut euskara, gertatu zaugu batzuek hori ahalkea sentitzea. Berda seinale hona da, prezeski euskal herritar batzuek sentitzea ahalkea, euskara ez jakiteagatik. Horrek egan nahi du, bide honen girera ez, Xamar? Kontzientzia kontu da ez, baina horrek ere erakusten du euskara ez dela bakarrik hizkuntza bat, identitatearen partea dela. Nik ez nuen euskara ikasi, euskararen alde egiteko, bederen etzen nire lehenbiziko asmoa. Falta nuen zerbait zen, sagarri hitzak ederki erakusten duen bezala, osotasuna falta zen, eta kasu hortan zen, gure herria konprenitzeko, ulertzeko, sakonki ulertzeko gakoa, hizkuntza, mintzoa. Horregatik ez da berbada zuk erraiten duzu ez dela desagertu euskaraz eta atxikiak gira euskarari eta badakigu horregatik? Bai, hori da. Bertzen mito bat da, erratea euskarak iraunduela herri isolatu bat girelakoz, ez? Isolatu egonen da Andorra, behar bada. Baina Pirinea bukatzen den tokian beti izan da pauso toki bat. Mundu guztia pasatu da hemen eta segitzen du pasatzen. Beraz, euskara txiki bat dugu izan da aski garbi izan dugulako kontzienteki, ala inkontzienteki, euskara jendea garela. Horrek definitzen gaituela. Hori garbi baldin baduzu, datorrela nahi duzun modan, bai literaturan, bai folklorean, bai dantzetan, bai musikan, bai zer nahitan. Txapelaia galdu dugu, desagertu da, gure herrietatik, baina euskara jende izaten segitzen dugu. Oinarrizkoa baita. Nahi nuke, ñabardura bat egin, hemen saltsa pixka sortzeko, bestela oso ados gaude denok denean. Eta nik uste dut traumak kasu zenbaitetan hurbilak direnean, edo familiari lotua direnean, edo badirela benan. Behar bada, erranen dut, zoritxarrez jende gehienak, euskal herritar gehienek ez dute trauma hundirik. Eta nire irakaslea naiz, zinema irakaslea Euskal Herriko Unibertsitatean, eta nire ikasleek, euskarazko ikasleak, euskaraz ikasten dutenak, 21 urterekin, 55 izango dira, eta gehienek ez dute euskaraz egiten, ez da torturapean. Torturatzen dituzu? Ez, baina, nolabait, emana den zerbait bezala ikusten dutelako, belaunaldien arteko transmisio hori galdua izan da, eta baita ere, historia
historiaren transmisio hori. Horregatik nik anti-filma jarri nielarik, jartzen diet, esplikatzeko zinemari dagozkien gauzak, baina importantea iruditzen zait, ere ohartzea hortaz, ez? Bestena, euskararekin duten harremana ez da horrela garatzen, eta importantea dela iruditzen zait, ulertzea euskara ez dela, euskara ez dela modu naturalean hiltzen ari den zerbait, eta baizik eta euskararen desagerpena programatua eta nolabait asesinato bat dela hizkuntzen hilketa bat, ez? Eta horrek, adibidez, pizten ditu behar bada interes gehiago, ez? Eta bai iruditzen zait, jende askorentzat, ez dagoela traumarik, eta ez dagoela ere beraz motivaziorik euskaraz egiteko, ez? Eta bukatzeko, adibidez, guk anti egin genuenik, guztiz kontrako kasua da Baigorrin, Baigorriko ikastolako aurrekin egin genuen, eta Baigorriko ikastolan, euskaraz egiten dute aur guziek naturalki, eta ez da, nolait, alde horretatik oso eremu euskalduna da, aurren hizkuntza euskara da, eta ez da frantsesa sartzen gehiegi bentsat. Baina nahientzat ere, izan zen, nolaiteko esperientzia importante bat, ohartzea beti ez dela hori emana izan. Eta beraien etxeetan ere, beraien aitatxi amatxiek, ez zutela horrela euskara horrelako errestasunarekin jaso, ez? Eta beraz, agian, gero frantsesa sartzen joango delarik, beraien bizitzetan eta azten direnean, oroitzapen hori ukanen dute. Ez duk bat ere saltsarik piztu zen, eta berriz ere ados nahi. Denak ados gira, hori egin nuen. Etorri zaizkidak irentzuna dela kontzeptu batzuk, eta horietariko bat biziki gogorra dena da, baina Joshua Fishman hizkuntzalerek aipatzen du suizidio kulturala. Eta orduan hori da, eta hemen Jakileak ere kontatzen du, baita ere terapeutak kulturalki suizidatu diren hoiei deitzen die kolaboak, kolaborazionistak konparatuz naziekin kolaboratu zutenekin, ez? Pentsa zehitz kontzeptu potoloa eta gogorra den, baina azkenean humanoki nik uste biziki ulergarria dela hainbeste sufrimendu pairatu balin badu pertsona batek arrazoin horrengatik, ez duela ber sufrimendua biziarazi nahi bere ondorengoei, ez? Eta orduan egiten du suizidatzen naiz kulturalki. Horrek, Samarrek erran bezala, ondorioak utziz biztan dena, ez da deus ondoriorik gabe gelditzen. Eta horren, Jakilaren kasuan eman dezagun, bere anai arreba batzuk suizidatu dira kulturalki, erran nahi baitu, euskara baztertu dutela, eta beren bizia erabat frantsesez egiten dutela. Eta hori da. Eta hori nahi noen gehitu etorri zaidan, manuen beste ideia bat, mentuaz gero etorriko zaita. Hori da gehiagi pentsatzea. Nik ere banuke... nik ere banuke gauza bat errateko, eta ados gaude guziz, erabat. Nekez. Baina horra Josuk aipatu duen puntua arras interesgarria da, eta nire kezka personala aspaldidanik. Alegia, ez da bakarrik euskara hizkuntzan mintzatzea eta transmititzearena, baizik eta herri ikuspegi bat erakustea. Historia guk interpretatua badugulako zorren eskubideare hori egiteko, gainerakoek egiten duten bezala. Orduan, gazteek kurrikulum baten faltan, ez dakite, zeatik bihurtu gare gutxiengo bat gure herrian bertan, ez? Hain zuzen, Gotzon Barrianek lehengo gunean idazten zuen hortaz egunkarian, berrian. Eta hori da, jaurlaritzak printzipioz politikoki hobeki zerbait dagoen eskualdean, azken 40 urte hauetan ez du lortu euskal kurrikulum bat sortzea eskolaetarako. Eskola euskara transmititzen da, nonbait hor, baina biluzik. Eta gehitzen ari den gakoa nire ustetan da,
instituzionalizatu egin dela herri hau elebiduna dela. Orduan, eskubidea duzu batean ala bertzean egiteko, berdin balitz bezala, eta hor arazo handi badago. Eta hori da, funtsean falta zaiguna da, euskaldunei falta zaiguna da, zinezko hizkuntz politika serio bat. Eta hizkuntz politika serio horrek erran nahi duena da, politika behar dugula. Mezua pasatu da, hizkuntz politika berri bat behar dugula, baina ere pentsatzen dut berriz erraiten dute, etxetik begiratzen duten hainitzeak, berda pentsatuko dute, hortan gira eta berda, ez diakit triste egonen diren, baina goibel, eta ez nukena haiek goibel izaitia. Xamar, hala ere, ikusi dugu ere Josuren filmarekin nuntik abiatu giren, adibidez Ipar Euskal Herrian, baina Euskal Herri osoan, hala ere. Bidea egin dugu eta Euskaldunak beti hor gira eta zertan begiratzen aldugu, zure ustez eta hori dener eginen dizuet bergaldera, zertan ikusten soiten aldugu positiboki etorkizuna hala ere? Ez dago duda, Euskarak komunitate gisak eskaintzen diguna edo gazte eskaintzen diena da sormen mundu bat. Ez naiz lehenbiziko hori erranik, eta jende gehiago errandu, eta erran nahi dut, demagun adibide errex batekin. Badire egualdean talde batzuk, musika talde batzuk hasi direla inglesez kantatzen. Eta galdera da, barkatu, uste duzu mundu mailan lortuko duzula nolabaiteko onarpen bat edo rekonozimento bat inglesez egiten duzulakoz? Eta pentsa ezazu berri txarrak egin duen bidea, adibidez, mundu mailan, ez? Eta hori da, alegia, euskaraz dena dugu egiteko eta ber egiteko eta ber sortzeko. Eta hori, plaza hori libre da denendako, nahi duenendako. Eta gazte bati eskaintzen alzaion gauzarik ederrena da. Toki bat aritzeko, sortzeko, garatzeko, euskaldun izateko. Frantsesez, espainolez edo inglesez, probableki zailago dena. Beraz, hortan da, ez? Nere itxaropena hortan da. Hori erakutsi behar dugula. Badagoela plaza hori. Pentsatzen dut, Josu sortzaile gisa, ados zidera, Xamarrek egin duenarekin, ez berri? Edo saltza, zaki nahi duzu. Ez, bai, ados naiz, eta biztan da, hobetu dugula, ez? Esan nahi dut bai gorriko Bizkarsoroko belaunaldi horien zera aipatzen nuena, ez? Gaur ikastolan diren aitatxi, amatxi horiek zertan ziren ez da antzi behar, ez? Eta, bueno, gero, etorkizunari buruz, ez da egit, uste dut oso desiguala dela, oso desberdina dela lekuan, ez? Eta nik bai uste dut, Xamarrek esan duenaren hildotik, behar dela edukiz bete euskara, bestela jendeari eta gazteei eta behar zaien mundu bat eskaini, eta mundu hori eskaintzen da aukerekin, baina baita ere gure nondik gatozen esplikatuz, ez? Eta ez modu retoriko batean, baizik eta beste sorkuntzaren bidez, eta horregatik egiten ditut nik holako filmak esaten dut inolako pretensioa handirik gabe, baina badelako behar bada modu bat konektatzeko ere eta ezagutarazteko. Beste mezu positibo bat, Otoi? Baitu, bizpailu gauza etorri zaizkidanak geroztik lehen antzia donen. Eta berriz aipatuk. Ez, realitatearena edo mezu baikorrarena edo, hor berriki atera da Frantz Fanoni buruzko komiki bat, bere biografia kontatzen duen komiki gomendagarria. Eta hor Simone de Beauvoir agertzen da, eta momentu batez elkarrizketan leporatzen da galdetzen erraten dio, ze gogorra zaren zure buruarekiko, ez? Kontatzen duelarik nola ikusten duen berak egoera, ez? Eta hor Fanonek erantzuten du, bai, ez naiz ni gogorra, errealitatea da gogorra.
Hori nik ez nuke bistatik kenduko, baikorrak bai nahi dugu izan, nok ez du nahi izan, nok ez du nahi ongi bizi, ez dugu besterik galdeiten normalitatean bizitzea, hiztun normal bat bezala, pertsona normal bat bezala norberak bere hizkuntzan egunerokoa lasai egin dezan, ez? Eta horri lotua, eta ikera aipatu duk orain, eta Samarrek lehen, eta fan honekin lotura eginez ere bai, bera psikatra izan zen, eta Algeriako liberazio gerlan parte hartu zuen, eta animaliko pentsalaria ere bai kolonizazioari buruz, eta berak aipatzen dituen eta analizatzen dituen haunitz gauza, balio dute hizkuntzak pairatzen duen, eta herriak eta nazioak pairatzen duen zapalketa analizatzeko ere bai ez. Eta berak erraiten du pertsonaren oreka psikoemozionalerako ala beharrez norberak bere historia behar duela jakitea nundik heldu den, zergatik hortaratu garen, eta nola normalizatu den normala etzen zerbait. Alegia, hizkuntza bat minorizatua izan da, ez da naturalki egin den zerbait. Eta aipatu dukan programatua den zerbait da. Egiazko hizkuntza politika bat hor bada, egiazko poderarekin, eta da estatua baita horren gibelean eta indarra. Beraz, Samarrekin bat egiteko ere bai, eta irekin ere bai, edukia betetzeko da, plaza libre dena egitekoa da. Beraz, hori baikorra da, eta beraz, animatzeko da, hizkuntzaren bizi berritzea sormenetik egin behar da. Hori Txerra Rodriguez soziolinguistiak ere bai bultzatzen duen zerbait da. Eta ala sormena da, eta beste Valentziako psikologoek ere bai aipatzen dute telparen eta Euskal Alderdiak kontzeptuak betetzen dira hoien analisietatik, eta horiek ere bai sormena aipatzen dute. Eta orduan dena sortzekoa da, dena. Eta ez bakarrik literaturan edo filmetan edo denetatik, baita zientzian ere, politikan ere, denetan sormena da gakoa eta autozentratzea. Nahi baitu, eta hortako aipatut nik masturbazio linguistikoa, baina hori da, norberak begira dezala bere zilborrari behingoan, eta ez beti ingurukoari eta konparatuz gure burua ez, eta autoestiman datza gakoa, eta beraz, iztun euskal komunitatearen autoestima altxatu berriz ere edertu, autozentratu, eta hortan indar guzia eman zentratu berriz ere hizkuntza azkenan gure identitatean nor baikara, gu gara, euskara baikara. Bada, hainiz sortzeko, eta zuk Samar aipatu duzunez berritxarrak, behar horrekin ere bukatuko dugu, mezu positibo horiekin bukatuko dugu, gorka hor bizuk erran baitzuen, eta bat iten du hor gaur erran dugunarekin. Erran zuen entzule aktiboak behar zituela euskarak, pentsatzen dut denak ados girela, bai? Zen, barka, bagenekin iritsiko ginen alako puntu batera, eta gaztea ginelarik, Jon Sarasuak... Ulertzen nuzu. Ez dut ezautzen baina ulertzen nuzu diadanik. Ez. Gazte ginelarik Jon Sarasuak egin zuen berso bat arras interesgarria hemen dut apuntatua eta irakurriko dizuet. Bai, plazek. Nahi baldin baduzue. Ba. Zer diozta bizitzak hizkuntzaren gaian, hementzen abilela normal bizi nahian, ez jaio arren oso epoka lasaian, suerte bat izan dut nik nere garaian, gonbidatu nautela euskararen jaian. Besterik erran genizake? Sortu beste bertso bat edo... Nek ezin dut deus erran, Josu? Ez. Dena labur bildua da, ez? Bai, Nik uste. Mil esker bertso horientzat, Samar. Eta mil esker etxetik konektaturik gurekin oroiteraziko dut erakasle eta idazlea zirera eta besteak beste idatzi duzula etxera bidean izeneko liburua. Mil esker handi bat ere hainize, Madariaga barkatu hain nintzen sekatzen zure izenan barkatu, nire goxena izbizka bat. Esku artean duzun liburuaren titulua ez dut berriz komunitatea atxbaiturik iztunaren trauma diagnosia eta paliatiboak, edo zein farmaziatan atxmaiten aldena. Hain zuzen ere. Hori da. Bai. Eta mil esker, Josu, antifilma oraindik begiratzen aldugu eta espero dugu biziki fite aterako dela Subandila izeneko hirugarren filma. Eta mil esker Euskaraldiari, biztan dena gaurko solasaldia antolaturik eta mil esker handi bat etxetik gure solasaldia entzun duzuen guziak.
Erran behar dizuegu, Euskaraldia ez dela bukatzen Euskaraldiarekin, Euskaraldiak segitzen du ere, 2021 segituko dugu. Entzatuko gira, pentsatzen dut denak entzatuko girera, Euskaraz hitz egiten egunero Euskara ez dakitenekin ere, hori da, ere modu inklusiboan hitz egitea, erdaldunak gure ganat etorraraztea. Mil esker handi bat eta bestaldi bat arte, izan muntza adio.